Bilbotar famili ugari bat zan Robles Arangiz Bernaola famili. Robles Arangiz alde batetik, abizen bat bezala, eta Bernaola bestetik. Aike Manuel Robles Arangiz zan. Eusko Alderdi Jeltzaleko diputatua eta ELA sindikatuaren sortzailetako bat. Argazki bat jarriko dizut hemen oain ikusteko. Bilatuet 4 pertsona dauden argazki bat. Bertan, familia honen aike, Manuel Robles Arangiz, eta beakin lauaxeta, duela aste pare bat landu gendunekoa, gogoratzen zea. Juan Antonio Kareaga, Bizkaitik diputatua Espainiko kortetan. Eta Jose Antonio Agirre lehendakaria. Horrek esan nahi do, Manuel Robles Arangiz hau, importante xamarra izango zala. Primo de Riveran diktaduran Argentinan egon beharra izan zuen erbesteratuta. 1926 urten Eusko Alderdi Jeltzaletik diputatu izan zen. Gero Espainiko Gerra Zibila lertu zanen, Bilbotik erbesteratu beharra izan zuen familikin. Lehenengo Burdeosea, Bordelera, eta handik Lapurdiko Kanbora. 9 seme-alaba izan zituen. 5 neska eta 4 mutil. 5 neskatatik 4 musika talde bat osatu zuten, garai hartan. Ainarak izeneko talde bat. Beraien izenak Edurne, Maitane, Gizane eta Garbine. Haze izenak garai hartako, Eta 4 mutilek beste musika talde bat sortu zuten. Soroak izeneko musika taldea. Eta beraiek ziren Alatz, Irkus, Ugutz eta Iker. Bada zerbait, izenetatik hasita. Eta 9. neska zan txikina Estibaliz izenekoa. Baina gurera Estitxu bezala iritsi zen. Gogoratzen zea Estitxukin bere ahots berezi hura, bere Agur Maria. Estitxu soroak baino behandu hasi izan, baino ez doka mairuren justu ondoren, 78 nola, eta Bea eta Maite Dirin, da Lourdes Iriondo, hori txek izango ziren garai hartako emakume abeslari bakarrak. Soroak euskararen eta euskal kulturaren aldeko jarrera suspertzen hasi zen garai hortan txezan.
Soroak taldea ekartzea erabaki baldin badet, Nemesio Etxanizen ondoren ez dok amairun aurretik bidea iriki zuenetakoak izan zirelako izan da. Hauen ondoren sortu ziren Azkoitiko kontrapuntoak eta hauek antzeko ibilbidea egin zuen. Soroak 1948an sortu ziren. Egi esan herrikantuei aire berri bat eman zien. Eta, claro, horrek nahi eta nahi ez bere kritikak sortu behar zituen, berrikuntza gehienak bezala. Kontuan izan behar dugu, ordu arte, gutxi kantatzen zen, baina kantatzen zen apur hori akapela izaten zen, ez musika tresnai gabe, eta hauek gitarra espainola bat sartzea erabaki zuen da. Eta garai hartan gitarra espainola batekin laguntzea batzuentzako barkaezina izango zen. Gehien bat herri kantak, modan zeuden kantak euskeratuta, eta baita espiritual beltzak eta hola kantatzen zituzten. Bizkaian fama izan zuen, baina gehien bat Ipar Euskal Herrian. Eta Frantzin bertan, Frantziko telebistan hainbat alditan agertu ziren. Eta Parisene agertokia partekatu zuten artista nahiko importanteekin, Luis Marianokin adibidez. Beraiek bestalde garbi zeukaten euskal kantua indartuta salbatu behar balimazan, gitarra baten laguntzaz izan beharko zula. Lehenengoak izan ziren euskeraz abesten, bai irratitan eta baita festa aretotan. Garai haietan ia debekatutako zerbait bezala izango zen. 1959 urtean Donibane Loitzuneko taberna batean grabatu zituzten 4 kanta. 2 euskeraz eta 2 mexikana. Baina disko harregetzun nola inungo arrakastaik izan. Baina hurrengoak aldiz, 1962 urtean Alemanitik grabadoran bat eosi zuen eta Baionako Euskal Museoan grabatu zuten. Disko hori 6 kantak osatzen zuten. 1960 urtean Euskaldunen biltzarra zalata, Baxen Nafarroan emanaldi arrakastatsu baten ondoren, batzuk alde eta beste batzuk zainbeste, entzun beharrean izan ziren, batzuk erejek zirela eta euskal kantuen lurperatzaileek eta holako gauz batzuk esan zizkieten bai. Michel Labagerri inguratu zitzaien eta honek zoriondu egin zituen. Hurrengo atalen landuko dugu Michel Labagerri. Ondoren Soroak kantatu zuen beste doinu bat joko dut, oso moztuta joko dut, ez gehiegi luzatzeko. Aita Donostiak Zugarramurdi alden bildutako sehaska kanta bat da. Baina seguro ezaguna egiten zaizula doinue. Txomin Artolak eta Amaia Zubiriak eta Urkok eta beste artista gehiok kanta duena da. Itsasoan laino dago.
esan dut, Alatz, Irkus, Ugutz eta Iker Ziela anaiek, egi esan Alatz bukaeran sartu zen talden. Baina beraiekin, hiru anaiekin egon zen Xabi Villaverde gitarra jotzen. Iker eta Ugutz iparraldera erbesteratu ziren beraien abertzaletasuna zala eta hori izan zen arrazoi nagusien nik uste taldea desegiteko. Esan dizut inguru hortan pixka behanduxago sortu ziren Azkoitiko kontrapuntoak baita ere. Eta hauek esan dizut ibilbide antzeko hain zuen baita. 1961 Los Sei taldea, gogoratuko zera, hainbeste tabarra eman izun, Pepe Andoain eta Pepito Jantzikin, garai hartan sortu zen, 1961 ja desegin eintzan. Eta bere agurreko kantaldi pilo bat eman zituzten, bai Euskal Herriko hiriburuetan eta baita herri importanteetan ere. Eta beraiekin kontrapuntoak ibili ziren baita berei laguntzen eszenatokin behin baino gehiotan. Soroak Frantziako telebistan agertu balima ziren behin baino gehiotan, kontrapuntoak Espainiko telebistan agertu ziren behin baino gehiotan. Eta gainera, larun bat gauetan azaltzen ziren audientzia asko zionen, beraiek Maxielen la famatu ura euskeratuta kantatzen zuten. Eta esan behar da, hemen behintzat, arrakasta handi izan zutela. Soroak taldeak grabatutako disko hortan, Maitetsu 8 ezaguna grabatu zuten beraiek euskeratuta. Ez dakit nik euskaldun kanta bezala hartu dezakegun, baina kontako dizut pixkat historia honena. Esan dugu euskeraz kantatzen zuten lehenengo taldetzat jo ditzakegula, eta beraiek garai hartan ziren modako kantak euskeratu egiten zituztela. Maitetsu ez da kanta euskalduna izango, baina zerikusi pixkat dauke. 1927 urten, Granadan jaiotako Francisco Alonso, garai hartako konpositore ospetsua, udako denboraldi dirudienez Hondarribin pasatzen zituen. Pila etxola alokatzen zuen bere oporraldi pasatzeko. Bere egonaldi horietako baten, erronka bidez sortu zen baita historia hau, gauza asko bezala. Euskaldun batzuk sobrare esan zioten, bea etzela gai izango sekula euskal musika konposatzeko. Eta Francisco etzen euskalduna izango baino, hainbeste denbora hemen eman da, eukiko zon burugortasun pixkat eta gure izakeraren zerbait jantziko zitzaion. Eta bere lagun bati euskal giroko letra bat idazteko eskatu zion. Eta honek letra inda zeukela, bea pianokin jarri, eta ordu beten sobrare 8 inda zeuken. Eta gerora 8 ospetsuenetako bat izan da, baina honea ez dugu ekartzen 8 ospetsua dalako. Baizik eta Gerra Zibilaren ondoren euskal kulturaren 30 bat urteko erabateko isiltasuna egon ondoren, Soroak taldeak euskeratuta grabatu zutelako. Eta hori hartuko dugu gaur saioa bukatzeko.
hause zan soroak eiburuk esateko neukena. Ondo bat atorkizu lagun, urrun arte, eta ondo izan bitarte.